Horia nola jokatuen badaik, noiz hemen begiraz galdetzen duelarik. Taren oroimenak nire eskuetan azaldu ziren, Marinak zar baten eriotzu zian erantzia gixen. Kutxa gotor baten, sarrai handi baten giltzapian, dardara batean giltza zabalduta barnera sartzian. Kostaleko herriak, ekaitz basatiak, etxera itzultzen lehen berriak, zitako aurra, agurgabekuak, atzarriko herri baten izara buziak, logabeko gaua, eta itzaztuak, pozu baten saldutako orduak.